Argiaren podcastak. Ongi etorri entzule, Egonarria saio berri honetara, gaurkoan Nafarroako eskola jantokietako kudeaketari begiratuko diogu. Izan ere, Nafarroan dekretu aldaketa izan da eta horrek eskola jantokietako kudeaketari eragiten dio, ate bat zabaltzen diolako tokiko antolaketari. Leitza eta Areitz Beteluko kasua ezagutuko dugu, Arantxa Iparragirre guraso elkarteko kidearen eskutik, eta azalduko digu nola hartu duten zerbitzu hori beren gain, zer baliabide ematen dizkien horrek bertako produktuekin elikadura osasuntsu bat izateko, eta baita ere nola sustatzen duen tokiko ekonomia, enpresa eta bitartekari handien beharrik gabe. Honakoa gainera ez da hezkuntza komunitatearen kasua bakarrik, ez da beren ardura, baizik eta herri eta eskualde mailako proiektua da eta bertako inplikazioarekin, bertako interesei erantzuteko ahalegin bat. Hori dena izango dugu hizpide gaurko Egonarria saioa. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Arantxa Iparragirre, ongi etorri, gure saiora. Eskerrik asko. Aipatu dugu Leitza eta Areitz bailarako eskola jangelen kudeaketa zuen gain hartu duzuela. Zergatik? Edo zeri erantzun daian hartu duzue kudeaketa hau? Bai, izan du da pixkoat azken urtetan heldu zen hemen arazoa, Nafar gobernuk lizitazio bat atatzen zuen, eskualde eskola izategatiken, eta lizitazio hontan enpresa hondik aurkezten ziren, eta desertun gelitzen ziren lizitazioik, eta orduan gero gertatzen zen, beraiek hartzen zuen, baino beti beraiek hartzen zituen arauek. Eta arrazoetako bat izan duzen, prezioera handi ondu zela. Orduan, beti ireiatzen zen, eta gurasoak etzekitean ze prezio izango zuen, bereien seme-alabak eskolara, jangelara bialtzeko, zenbat ordaindu beharko zuen. Orduan, aiatu zen momentu bat, esan zela, honekin ezinetek aurrera segitu, eta oneri aldaketa eman behar zaio. Enpresa hundiok alde batera utzi, eta gu lanen hasteko. Gu diozunean nor da, edo komunitate hori norko osatzen du, taldetxo hori? Bai, talde hortan gaude, guraso elkartea, gero umen guraso talde bat ere bai, eskola zuzendaritza, langileen begiralen lantaldeko pertsona bat ere bai, udala ere bai, eta zaindu leitzaldea, elkartea. Aipatu duzu eta iaz izan zen prezio igoera handi xamarra, kudeaketa zuzenarekin, zertan aldatzen dira prezioak? Bai, kasu hontan oinarritzen ga, asteletiken ostiralea gelditzen dien umetan, bai dago prezio finko bat, eta bestea, kostun beste puske, ordaintzen do Nafar gobernuk. Bai, eta horia zehaztuta dauke hurrengo 5 urtetarako bai. Bada prezio bat, finko bat ordaintzen dutena familiek, ez? Eta hortik gorakoa gobernuak ordaintzen duen zatia izango litzake. Hori da bai. Eta hori nola banatzen da Leitza barnean, edo Leitza eta Areitz Betelu bailaretan, nola egiten da kudeaketa hori, familia bakoitzak ze bete behar izan ditzake diru laguntza horietara sarbidea aukitzeko? Hori lehen esan dut bezala, astenetiken ostiralea gelditzen dien umek bai daukea diru laguntza hori. Ze azkenen ireien pasatu behar izaten die datu hoik Nafar gobernura eta bere kudatzen due. Gero egun sueltotan gelditzen dien umek ja kopuru osoa beraiek ordaindu behar izaten du. Familia bakoitzak ordaindu behar izaten du. Baina bai, hori diru laguntza hori leheno bezala mantentzen da bai. Diruak izaten du eta prezioak izaten du askotan foko nagusia. Zeren aldabera aldatu daiteke horrelako zerbitzu baten prezioa? Bitartekariak jaten du puska handi bat, edo ez? Edo ze gasturen arabera egiten du gora, bera? Bai, bitartekarik eramaten du puske bat, eta batez ere gu hain oinarritzen gana hemen da, bertako produktuk izatea, eta diru hori uzten dena, bertan uztea. Orduan, hor aldaketa ere bai badao, bai. Eta aipatu dugu zerbitzua zuengan hartzen duzuela,
zerbitzu hori zertan da? Alegia ez da izango bakarrik jangelako zerbitzu hori, bazkaria ematea, baizik eta zuen gaine erortzen dira baita begiraleak ere, kudeak eta guzti hori, edo prestatzea, menuak prestatzea eta bar, hori dena ere zuen gain hartu duzue. Bai. Kasu hontan gaina, sukaldarie leitzen, gertatu zen, ekainen ja jubilatu zen aurreko sukaldarie, eta udan lanpoltsa bat iriki barri izan duzen, eta hori, eta hasi da leitzeko mutil gazte bat lanen, ordun bai, sukaldarie, leitzeko kasun gaina, sukaldarie jornada osoan, eta beste laguntzaile bat jornada erdi neuten da, eta gero begiralek, arratsaldeko 4 arte euten diegumek bai. Ikusi dugu hori beste kasu askotan zailtasun gisa ere dela, Gipuzkoako zenbait herrietan, zuenean aldiz ez, ze desberdintasun egon daiteke? Ez, gure kasun izan duzen, dekretu aldaketa bat inbarra zeuken Nafar gobernu, eta esan aipatu behar da, Nafar gobernuk hasieratiken bere aldetiken etzun inongo pegari jarri, bileratan eta hasi ginen, eta etzun inongo arazori jarri. Orduan, dekretu aldaketa hori intzunen, inbarra zen leitzeko udalakin, eta leitz beteluko udalakin kontrato bat firmatu beharra zen, bai. Ze dekretu aldaketa eman behartzen, edo dekretuan ze izan da aldaketa hori? Baimendu duena, hau dena gertatu alizatea? Pues ja, esleipen bat atera beharren, enpresa hundik eta aurkezteko, ja kudeaketa hori guk zuzenen indezakegula. Udaletxera pasatzen da. Baino, guk ez ginu nahi ez da ere udaletxek kudeatzea. Orduan, udaletxek gero, leitzeko udalak gure kasun firmatu do zaindu leitzaldeakin. Zaindu leitzaldea da elkarte bat inogo irabazirik gabekoa dena, eta Araitz Betelukoak sinatu due guraso elkartekin. Orduan, kudeaketa hori ez da udalan gain gelditzen, baizik eta gure lantaldeen gain. Dekretu aldaketa honekin, utxetik hasi behar izan duzue hau dena ideatzen edo makinatzen? Bai. Hor daukeguna da azkenen, Nafar gobernun esleipenetiken bai tiatzen dugula menuk, zer behar dien, zer gauz behar dien eta hori. Azkenen guk kudeatutare ez da guk nahi dugu nahi dezakegula, ez hor arau batzu baduzkegu. Orduan, nutrizionista bat behar da, hau bestea. Orduan, herri maietiken ja hor pasatu ginen eskualdera, Araitz Betelukoak ere animatzekin, denak elkarrekin joan ga, nutrizionista elkarrekin daukeu, erosketa asko ere elkarrekin iken die, eta bai. Ideal batean agian sartu daiteke, ez? Norbere herriko jangela zerbitzua, bertan kudeatzea, taldetxo batekin, bertako ekoizleak eta, baina pentsatzen dut, implikazio handia eskatuko duela, bai talde eragilean, baita hortik kanpo ere, edo? Bai, bilera asko izan du die, eta esan ni uda hontan, arazo pertsonalagatiken pixkat kanpoan ondu naiz, baina bai, lantaldea oso buru belarri ondu da, ze kontratatu behar die langileek, nutrizionista ere kontratatu behar da, gero nutrizionista horrek erosketa guztik eta inbardio, orduan gure kasun dena zerotiken hastea zen, ekoizle ezberdinekin hitzein, prezioak, hau bestea, orduan, bai, uda motxue izan du da, bai. Eta, behin martxan jarretakoan, ze espero duzu edo, ze bide espero duzu egitea? Bueno, momentuz oso pozik, umek ere oso pozik daude, gustora, janarikin eta hori, eta gure helburu egoain da, pixkanaka, ume gehiago apuntatzen dien, eta lantaldea ere pixkata hundiotu, eta, pixkata hunditzen joan. Umeak gustora daudela esan duzue, gurasoak eta hezkuntza sistema ere bai? Hori hondik enetzai baiatu momentu, gurasoari galdetzeko aurrexego izanen da, hori galdetzeko aukera. Aipatu duzunagatik eta eskualdeko antolaketa izan da ere, hori izango du helburu pixkat, eta agian sistema honen bidez eta bertako kudeaketarekin aukera zabalduko du, bai inguruko produktuak hartzeko eta agian enpresa txikixiagoen bidez ere zerbitzua emateko. Ez daitu hori duzuen zuen zehar lerrotan,
asmo horiekin zabiltzaten? Bai, gure helburue hori da, batzuken gaina ja martxen jarriga. Hoi bai, enpresa txiki batzuk eta pues, beraien arauek eta ez ditue, Nafar gobernu jartzen dikun arau batzuk ez ditue betetzen, orduan, beraiek ere jakinen gainen daude. Orduan, horrekin pixkoa jolasten joanenga. Beraiek prestatzen joaten dien bitarten, gu gero ate irikita dauzkegu eta guk argi daukumuna da betire bertan utzi nahi gula gure dirue eta erosketak eta bertanin eta badakiulako zer osten nahi gan bertan. Bai, eta badelako, aurroriek ere bertakoen kontzientzia izateak, aurrera begira ere emaitza deixente eman ditzakelako. Bai. Areitz betelu baiaran eta leitzaldean gabiltza, baina bada Nafarroan beste leku batzuetara eramateko moduko sistema ikusten duzue? Beste herri batzuk ere animatuz gero zerbait egin daitekela? Bai, lehen esan dut bezala dekretu aldaketa honek aukera hori ematen du. Euzin herrik pauso hau eman dezake, eta egia da herri batzuk harremanetan jarri dielare, bai, jakiteko aber nola egin duen eta hori, eta bai, interesa badao. Bai. Eta interesa duenari, ze esango zeniok edo zertan jarri behar du begia interesa ukitzea gauza bada, baina... Lana betikoa, lana daukela, baino pena merezido. Azkenen, gure seme alabak 175 egunetan bazkaltzen du jangelan. Orduan, ez, beti prezioa hau estea, baino pentsatu behar du ere bai, 175 egunetan gure seme alabari jateko ematen nahi gala. Nondiken helduen jana hori, eta gauzoik denak garrantzia daukea, gero zaintza, gertutasune daukeu, zaintzaiekin, hortxe gaude, eozin arazo daukeala, orduan, gertutasune ere bai. Eta Nafarroa mailako ekoizleekin osatu daitekela urte osoko jangela zerbitzu bat. Hori da, bai, gu hortan gabiltze, eta leitzeko ekoizle batzukin ere lanen gaude, eta hori pozgarri da, bai. Hartuko ditugu hori edanak, eta ea ze bide egin izango duen. Arantxa Iparragirre, ezek ikeitzek horiek edo baute duzun, aipatu ez dugunik eta aipatzea merezi dugunik? Leheno aipatu ez dutena da, gure kasun leitzen proiektu hau herrin aurkeztu inginun, adibidez. Proiektu honekin aurrera joan aurretiken, herri maien aurkezpen bat inginun, eta bozketa batera animatu ginen antzegoan jendea. Orduan argi gineuken, bozketa hori baiezko ateratzen bazen aurrera joten ginela, baina ezezko ateratzen bazen ez ginen joanen, eta bozketa baiezko ateratzen. Herri mailan egintzen, hori da. Etzen zertan hezkuntza komunitatean implikazio zuzena zuena izan, baizik eta herri mailakoa. Hori da, herri mailakoa, ze azkenen, proiektu honen interesa eozin eguki dezake. Ematen do, zure seme-alaba eskola jangelara baten delako dela, baina ez denantzako herri mailen ere irikie da, eta orduan pixkoatoria aurkeztu ginen, eta herri mailen ere interesa sortu zen, eta bai. Eta interes horrekin, zegoen, interesgarria iruditzen zait, eta edo implikazio bat eskatzen zen, edo ez, edo... Ez, gero bakarrik honen zen bozketa, eta gaina hemen dauzkete datuk, hori, 153 pertsona hurbildu zien proiektu honen berri jakiteko, osea, bada, azkenen, eta 153 bozkatiken, 151 izan duzien aldekoak, orduan aurrera jo ginen. Osongi, herriaren aldekotasuna behintzat badagola ikusten da, gian gero eskolatik kanpora ere bide egin dezaken zerbait izan diteke, zerratik ez? Joanenga ikusten, eta batez ere hori, azken herritiken eskualdera ere bai zabaldu da, eta hori ere bere alde ona badauke bai. Hala izan da dira, Arantxa Iparragirre, eskerrik asko, gurean izateagatik. Zuri eskerrik asko. Eta entzule, zuri ere mila esker gurera hurbiltzeagatik, badakizu gaurko saioa, beste saio guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzula ikusgai, gainontzeko egonarria saioak ere bertan ditugulako, eta gaurkoa hemen txutziko dugu, datorren erarte.